zen olimpia jokoratzu gertie urtero gertatzen den ekitaldi bat. Oso la urtez ben gertatzen den gauza bada, eta bueno, gure kasun txirrindularitzan bost plaza bakarri daudenez, zaila da, bertan egotea. Baina eta behar nahi, biok bertan egon gara, eta egizan, ilusio dut. Baina bertan eta egizan, ebilbide asko aztertu, badakit esan diaten edo, berrogei kilometro inguruko erlojopeko izango dela, eta nahiko gora beratxue. Orduan ez dago hobeto, ez? Ni ez naiz oso txirrindulari pisutxue, oso aerodinamikoa, orduan. Ibilbide iraukionez esan diatenez, ba nahiko egokia. Espezialista ondo izango dela, ez da girek esan zen komodian zehatz mehatzu, baina badakite realde bakoitzetatik bat edo bi, egon daitezkela horra horren ez, baina bezala, edo beneko bezala, edo ez dakit Australiak Rohan Dennis bera eraman duen, Holandak Dumoulin, Frantziak ere Cabaña, oza, nik uste espezialista ondia-ondiak badaudela. Jokoa azkenean oso disiplina oso berezia da, ez? Oso esportu, zera, gogorra da, oso limitera eramaten duen esportua da, momentu jakin baten, eta oso konzentratuta ez balin bazaia ateratzen, segunduak asko galdetzen dira, egin momentutan, eta nik uste ondo mentalizatuta ateratzeko, eta egun hona izan ezkeo, akronopolit bat egin ezagio dula.